Egunon denori. Gaur, eguneroko irrati saioa notizi txar batekin hasiko dugu. Pasaren astean, Gasteizko 14 urteko neska gazte bat bortxatzen saiatu da 70 urteko gizon bat. Dena hasi zen Instagram sare sozialetik, gizon horrek neska gazteari idatzi zionean. Hasieran neskak esaten du harekin hitz egiten hasi zela, bere adineko mutil bat zela pentsatzen zuelako. Ez duen ezer arrarorik sumatzen. Bien arteko elkarrizketa oso normala izan zelako. Gizonak neskaren ubikazioa aurkitu zuen, jakiteko non gelditu berarekin. Eta proposamena egin zionean, neskak baietz esan zion. Gelditu ziren egunean, gelditutako tokian ez zegoen ia inor. Bakarrik gizon heldu arraro bat eta bi famili. Neskak kezkatut egin zen. Pixkanaka gizon heldu hura gerturatzen hasi zen neskarengana. Ikusi zuenean hurbil zegoela neska blokeatuta gelditu zen. Hori ikusi zuenean gizona neska bortxatzen saiatu zen. Zorionez azkenean ez zuen lortu. Han zeuden familiek neska lagundu zuten eta gizona geldiarazi zutelako. Neskaren aitak salatu egin du gizona eta dena justiziaren eskuetan dago.